Araitz Bailaratik Iruñeko gotorlekura. Izenburua duen erakusketa honetan, artistak Juan Gorritik gure jatorria, gure sustraiak agerian jartzen ditu. Egindakoaren jarraipen gisa, primitiboa izan den horri omenaldi eginez. Erakusketa honetan aurkituko dugun lehen piezak Malatxa du izena. Margo akriliko urdina eta zura erabiliz dago egina. Artzainek esnea irabiatzeko eta horrela gazta egiteko erabiltzen zuten tresna erakusten digu, malatxa deiturikoa. Artzain guzti hoiei primitiboari gorazarre edo omenaldi bat da. Gorritik horren beste maite duen aralarren, artzainek eta gizaki primitiboek utzitako astarnak abiapuntu gisa hartzen ditu eta ikuslea guzti horri begira jartzen du, erakusketa sentitu ahal izateko. Juan Gorritik erakusketan zehar, behin eta berriro gogoratuko digu, izandakoaren eta egindakoaren jarraipena garela. Maitea non zira, nik ez zaitu